Ez dugu bilatuko aztarnategi bat lilugarria horietako bat errenderin inguruan. Claro, ez daude harresi handiak, ez daude jauregi handik, kaskoa daukagun, barrun daun etxea berez, nahiko interesgarria da, kalea izen ematen diola bere momentuan eta dena. Orduan, baina hemen azaldu dian elementuak gehien bat laguntzen digu errenderiko historia osoa hemen konzentratuta dago. Hemen ateako kapaza izango bainan argazki bat ateatzea errenderiko historiari prozesu guztia erdiarotik gaur arte hemen dago konzentratuta. Sorte hori badaukagu eta hemen mantentzen da eta konservatu da. Orduan, badaude elementu ezberdinak, badaude labe bat, labe baino zutondo bat itzin beharko dugu. Zutondoa da, etxeko, sukaldatzeko, etxea berotzeko, holako elementu bat asko zumeagoa da. Holako elementu, Orduan, holako zutondo bat, etxeak kaskoak evoluzionatu dira asko. Bai errenderikoak eta bai inguruko kasko guztiak. Orduan, kasko horiek, etxe horiek bere momentuan danak egurrezko izango zian. Eta elementu nagusina jendea biltzen zen elementua edo bere bizitza eguneroko zurrumurruak, bere eguneroko gauzak biltzen zian beti sukaldean edo zutondoan. Orduan, holako elementu bat azaltzea nahiko garrantzitsua da. Gehien bat, bai badakigu etxe guztitan egoten ziala, baina ez da zeharkiatzen. Euskal Herri osoan badaude 2 edo 3 ejemplu bakarrik.